Batasunen printzipioa, nolabait determinismoa baztertzeaz gain, ditu bere ondorio fisikoak ere. Hemen aztertuko duguna izate baterako izango da nola mundu kuantikoan, mundu kuantikoari sistema bati dagokion energia minimoa mundu klasikoari dagokiona baino handiagoa izango dela. Eta hori nolabait ulertu egin dezakegu Heisenbergen ziurgabetasunaren printzipioarekin. Izatez Heisenbergen ziurgabetasunaren printzipioaren ondorio bat dugu. Zer esan nahi dugu honekin? Demagun partikula bat dugula, eta partikula horri dagokion energia potentziala, demagun hementxe daukagun kurba honetan adierazten dugula. Guk badakigu nola kalkulatu sistema honi dagokion energia minimoak mundu klasikoan edo ikuspuntu klasiko batetik. Izatez, energia minimizatzeko, orduan energia zinetikoa 0 izan behar da, eta horretarako momentua 0, partikularekin lotutako momentua 0 izango litzateke, eta hortaz gain, energia potentzialaren minimoan egon beharko litzateke partikula. Kasu honetan, puntu minimoari dagokion posizioa XM deitzen badiogu, XM puntu horretan egongo litzateke partikula energia minimo izan da, eta horri dagokion energia potentziala VM izango litzateke. Beraz, mundu klasikoa nolabait, sistemari lotutako energia minimoa VM izango litzateke eta puntu honetan egongo litzateke. Baina, hori badakigu, Heisenbergen ziurgabetasunaren printzipioaren ondorio dela eta ezin dugula zehaztasun osoz, partikularen posizioa eta partikularen momentua zehaztu. Hauen arteko, ziurgabetasunen arteko biderkadura izan behar dalako handiago berdin H barra zati bi. Beraz, hori dela eta mundu kuantikoa nolabait, partikularen posizioa ezin da zehaztasunez XM hori izan. Bai horren inguruan egongo dela, beraz, mundu kuantikoan, partikularen posizioa izango da minimo horren kokapena, gehi minus, esan dezakegu, horrekin lotutako ziurgabetasun bat egongo dela. Eta gero, gauza bera, partikularen momentuarekin, partikularen momentuari dagokion mundu kuantikoari, nolabait dagokion balioa, izango litzateke, bere minimoan daukagun balioa, kasuetan 0 izango litzatena, plus, minus, delta, beren berdina. Claro, orduan, ziurgabetasun hau dela eta partikularen momentua bere minimoari dagokion balio honetatik ateratzen du. Beraz, energia zinetikoa hori dela eta orduan ja ez da 0 izango, baizik eta energia zinetikoa balio bat hartzen du. Hortaz gain, partikularen posizioaren ziurgabetasuna dela eta orduan partikula ez da egongo puntu minimo honetan, baizik eta minimo horretatik atera egingo da, eta hori dela eta orduan bere energia potentziala minimoan duen balio baino handiagoa izango du. Eta hori dela eta orduan, bi ekarpen hauek kontutan izan da, mundu kuantikoari sistemari dagokion energia minimoa mundu klasikoan duguna, baino handiagoa izango da. Baina ezke izatez, hasta Heisenbergen ziurgabetasunaren printzipioarekin jolastuz, nolabait kuantifikatu dezakegu, era intuitibo batean bada ere, kuantifikatu dezakegu zein den energia minimo horri dagokion gutxi gora berako balio bat. Eta izatez hori ikusteko, ondo dago adibide bat hartzea. Esate baterako, kasu honetan aztertuko dugu hidrogeno atomoko elektroiaren oinarrizko energia aztertu nahi dugu, baina kuantikoaren ikuspuntutik. Hementxe dugu protoia eta elektroia, eta aztertu nahi dugu, suposatu dugu protoia geldirik dagoela, eta honen masa infinitua dugula, beraz hortik ez dela mugitzen, eta mugitzen den bakarra elektroia dugula. Elektroian energia, beraz izango du, bere energia zinetikoa eta protoiarekin duen energia potentziala, kasu honetan negatiboa dana. Izatez, hementxe duzue, zein den energia potentzia horri dagokion irudia, eta klasikoen ikuspuntutik badakigu zein den bere non egongo litzateken elektroia energia minimo izateko. Puntu honetan ere berdin 0 puntuan egongo litzateke. Beraz, egoera minimoa, energia minimoa izateko mundu klasikoan jarriko dugu KL. Adierazteko mundu klasikoan gaudela, ikuspuntu klasikotik partikularen posizioa, elektroien posizioa jatorrian egongo litzateke eta momentua baita 0 izango litzateke energia zinetikoa ahalik eta txikien izateko.
Eta orduan, mundu klasikoan energia minimoa izango litzateke minus infinito. Hori ikuspuntu klasiko honetatik. Baina, zein da mundu kuantikoan gertatzen da? Mundu kuantikoan gertatzen da, esan dugun arabera, partikularekin lotutako posizioa R badugu, mintxe daukagun aldagaia, delta R bider delta P, handiago berdin H barra dala izango dugu. Orduan, hori dela eta orduan kuantikoan dugun partikularekin, elektroekin lotutako posizio vektoria izango da, klasikoan duguna, kasu honetan 0 hori, beraz, jarriko dugu, klasikoan duguna, plus, kasu honetan R positua dalako, horrega bakarrik plus ekarpena jarriko dugu, plus delta R, honek ematen digu nola bait, puntu klasiko horretatik nola aldendu egin daitekenaren neurri bat dugu ziurgabetasunarekin lotuta dagoena. Kasu honetan, partikularen posizio kuantikoa izango litzateke R klasikoa 0 izan da delta R, beraz, zuzenean posizioaren ziurgabetasunarekin egongo litzateke lotuta. Eta, momentuarekin gauza bera, mundu kuantikoan izango litzateke mundu klasikoan, balio absolutua bakarrik kontutan hartzen badugu, berriro baita positiboa kontutan hartuko genuken gehi delta P. Beraz, klasikori dagokion balioa 0 izan da, baita kuantikoari dagokion momentua da bere ziurgabetasunaren gutxi gorako balioa izango litzateke. Hau izan da, orduan bi ekarpen hauek kontutan hartuta, orduan mundu kuantikoan daukagun nolabait energiaren balio minimoa aztertzeko, egingo duguna izango da, hementxe daukagun adierazpen honetan, ordezkatuko ditugu P mundu kuantikoan dugun balioarekin eta R-rekin gauza bera. Orduan, kasu honetan daukagu delta P karratu zati bi M minus E karratu zati lau pi epsilon azpi 0 bat zati delta R. Baina, klaro, hementxe agertzen diren delta P eta delta horiek ez dira independenteak. Badaukago Heisenbergen ziurgabetasun printzipio honek biak erlazionatzen dituela. Orduan, hori dela eta orduan egingo duguna izango da bata bestearen funtzioan jarriko dugu, eta hori egiten badugu, hemetik askatzen badugu delta P dugu handiago berdin, H barra zati bi delta R. Eta erlazio hau sekututan hartuta, hementxe dagoen delta P, hementxe daukagun balio maksimo honekin, edo balio txikiago honekin delta P hau baina handiagoa izan behar denez, hementxe daukagun adierazpena delta P honekin ordezkatzen badugu, izango du handiago berdin, hementxe daukagun adierazpena H barra karratu, zati, hementxe daukagu, beraz, sortzi, M delta R karratu, beraz, hemen egin duguna izango da delta P balio txikiena. Honekin ordezkatu egin dugu eta hori dela eta hementxe daukaguna energia minimoen adierazpena hementxe lortuko dugunaren baino handiago do berdina izango dugu. Minus E karratu, zati lau pi epsilon azpi 0 bat zati delta R. Hau da daukagun energien adierazpena. Ikusten duzuenez, dana delta R-en funtzioan geratzen zaigu, delta R printzipioz edozein bat izan daiteke, hori bai, kontuan izan, delta R edozein bat izan da, gu jolastu egin dezakegu delta R-ekin, guk delta R aldatuz lortu dezakegun energia minimo lortu nahian. Ze izatez gure helburua da energia minimoa aztertzea, bai? Orduan, azterte dezakeguna, aztertu beharko genukena, da zein den delta R-en balioa, non hementxe dagoen adierazpena minimizatzen duena. Ze hementxe dugu ikustezazuen nola bi ekarpen ditugula. Hau negatiboa eta hau positiboa. Esate baterako zenbat delta R txikiago izan, hau handiago egiten da, eta hau aldiz txikiagoa ikurra negatiboa dulako. Orduan badaude bi hauen arteko joku bat. Eta orduan guk aztertu nahi duguna da, zein den delta R-en balioa, non hementxe dagoen adierazpena minimizatzen duen. Hori nola egiten dugu? Argi dago, ez? Horretarako egin duguna izango da, hementxe daukagun energia honen adierazpenaren delta R-ekiko derivatua egingo dugun. Eta hori 0 eginez, era horretan lortuko dugu delta R-en balioa, non hau minimizatzen duen.
Beraz, deribatu egiten baduzue, oso arraza dugu, eta kalkulatuko duzue nola delta R-ren balioa non hementxe dagoen adierazpena minimizatzen duen ondorengo dala. Lau pi epsilon azpi 0 h barra karratu zati lau m ekarratu. Hauze dugu, hauze dugu delta R-ren balio alde batetik, eta gero bestaldetik kalkulatu dezakezu zein den, ja, lortu dugun, era honetan, lortu dugun energiaren adierazpena, eta horretarako egingo duguna izango den, hementxe, ordezkatu zuzenean, lortu dugun delta R minimoarekin. Eta lortu dugun energiaren balioa, delta, energia deituko duguna, energia, eta minus bi m ber lau, zati lau pi epsilon azpi 0 karratu, h barra karratu. Beraz, hauek dira lortu ditugun adierazpenak. Izatez, ere esanik ez, mundu kuantikoan daukagun energia minimoen balioa da lortu duguna, baino pixka bat handiagoa izango dugu. Beraz, honekin bakarrik egin duguna izango da, Heisenbergen ziurgabetasun printzipioan jolastu egin dugu, nolabait ideiak gutxi goraberako, energia minimoaren gutxi goraberako balio batzuk ateratzeko, eta behintzat aztertzeko nondik joango den energia minimo hori, bai? Azken finean bitu zenolako berdinketak egin ditugun, halako berdinketa bat egitean, hau ere hurbilketa bat baino ez da, esaten dugunean posizioaren, mundu kuantikoan daukagun posizioa dela klasikoa gehi delta R, beraz, ziurgabetasuna sartu dugu hemen, baina zer esanik ez, mundu kuantikoan ziurgabetasuna honetatik kanpo ere joan daiteke ere, baina bai nolabait bai ematen duela ideia bat, ez, zein neurritan, probabilitate handi batekin, adierazpen klasikotik urrundu egin daiteke mundu kuantikoa. Beraz, bai sartzen dala, nolabait ziurgabetasunaren kontzeptua sartuz, probabilitate handi batean dagoen aldaketa hori, baina azken finean, bai kontuta hartu behar du, hurbilketa bat dugula. Eta hurbilketa horren ondorioz, zer esanik ez, atera dugun balioa, ez da izango zehatza. Balio zehatzak ateratzeko, gero Heisenbergen, Schrödingeren ekuazioa aztertu behar izango dugu. Hementxe daukagun helburua, dakarik izan da, aztertzea, lehenengo eta behin zein den, Heisenbergen ziurgabetasunaren ondorio fisiko bat, energia minimoarekin lotuta, eta azke gainera, kuantifikatu egin dezakegu, gutxi goraberako balio bat ateratzeko energia minimoaren balio hori ateratzeko. Eta izatez, atera dugun balio hau, bada, borren hurbilketan ateratzen den balioa, baino lau aldiz handiagoa dugu, bai? Orduan, bai gutxi gorako balioa ateratzen den, baina pixka bat handiagoa ateratzen zaigu. Handiagoa, kontutan izan negatibo izan da, beraz txikiagoa dugula. Hori alde batetik. Eta R minimoa baita dago borren erradioarekin dugu erlazionatuta, izatez R minimoa, lortu dugun R minimoa da borren erradioaren laurdena. Orduan, hemen egin duguna izan da Heisenbergen ziurgabetasunen printzipioa sartu dugun ondorio fisikoak ateratzeko, eta kasu honetan aztertu egin dugun ondorio fisikoa izan da sistemaren oinarrizko energiaren minimoa aztertzearena izan da.